20. urtea garrantzitsua ari da izaten Goierriko erakunde, elkarte, enpresa, talde eta komunikabide ugari izan. Poliziako Ametsbide dantza taldea bere sorreraren 50. urte urrena ari da ospatzen. Eta bide berezik doa baita Goierriko hitza egunkaria ere. 10. urte urrena ari baita ospatzen. Itzaro ere 20. urte urrena ospatuko dugu hau. 3 ospakizun hauek goierritar guztiekin ospatu nahi ditugu. Eta urtero Ordiziako Itzaro Euskara Elkartea antolatzen dugu festa egunarekin jende aldan gehiena bat egitea nahi dugu. Ametsbide dantza taldeak, Itzaro Euskara taldeak eta Goierriko hitza egunkariak elkarlanean egun osoko festa antolatu dugu urriaren 25. Eta Ordizian izango da, guardian hasi eta goizaldera arte egongo dira. Ametsbide dantza taldea sortu zela 50 urte dira aurten eta urteurreneko ekintzei amaiera emateko bi ikuskizun egingo ditugu urriaren 25. Eta Ametsbideko dantzarien saion ondoren, Legazpiko Teriarteko talogilek eta Oiarte Sagardotegiko kupelak egongo dira udaletxe azpikoan kupetan, trikitilarekin batea trikikotea egongo da errekotalekan zehar, harta 3 elkartek, Ametsbidek Itzarok eta Goierriko hitzak, behatzeatik aurrera, lotalekun ingo duten afariako giroa pixkat agertzea da asmoa eta jendea ahalik eta gehiena gerturatzea ekitaldi hauetan urte horren hauek ospatzeko. Gero gauen, behatzeatik aurrera, herri afari egongo da Ordiztik pelotalekun eta Aitor Furundarenakin batea kantu ibiliko gara jolosten. Bukatzeko, komentau afarirako txartelak salgai daudela dagoeneko. Hitzako bulegoetan, Ordiziako Mujika liburu dendan, Ordiziako Kotxoka tabernan, Segurako Elorripen, Atango Toskaetan eta Lazkauko Gerrikoan. Urriaren 25. Itzarok, Ametsbidek Eta Goierriko hitzak jaialde egingo dugu Ordizian urte hurrena ospatzeko. Ospatu gurekin!